Kaixo! Txaldeon! Zoin zaudete. Gu pixkat urduriz, ez dugu inoiz hau egin. Baina, bueno, hasiko gara eta hartuko dugu martxa, ez? Bueno, espero dugu zuen 40 aldia eta dana oso ondo jutea, alik eta hoberen behintzat, zuen gertukoak osasuntxo egotea, eta ba, hoxe. Eskerrik asko hasieratik puntual sartu zeaten, oi? Eskertzen da. Eta hoxe, ba, hasiko gara, ez? Irakurtzen duzu komentarioak? Nik ez dut ezer irakurtzen. Sake gertu dut barka gara. YouTube. Ja, bueno, eske ez dakigu hau manejatzen. Así que... Zer gertatzen da? Ez dakit. Zer dago alderantziz, Jon Ander? Zer dago alderantziz? Igual, atzak entzuten da. Sin más, se mueve la pantalla talde bat enta, ez da. Vale. Aupa denoi, bueno, hasiko gera. Oin bai. Vale. Txaldeon! Ozen. Bai. Marterako tren geltokiaren bila ez dago inor, kalea dago hila. Ukabila, amore eta duda bila. Lehen bekatariak horrik ez dadila. Damurik ez, errukiaren estolderi. Izu bate maldan beran asisten aztu dut, ka sentitu naizazke. Galduta dagoenak ulertu Zutapea berme panpinen pare, adar bakarrak errepidearen jabe. Damutzeko astirik gabe loak hartu nau. Loak hartu nau. Egun ta gau loarren gurpilak berakadira. Ta sentitzen naizazke. Galduta dagoenak ulertuko nau. Apurtuta honestiarekin akordioa. Inorrez delako errugabe horrek lasai antzera sentiarazten nau. Konfesatzerik ez baitako bihotz gabe, bihotz gabe argi pareak esnatu nau. Autora igo. Hey, martera bizko. Ha! Bueno,
Ondo entzuten da? Utzi koplak eta egurra. Bueno, vale. Suposatzen dugu ondo entzuten dela, ez? Bestela esan. Bidali horrela ikonoak. Oso arraroa da, beretan, Ondo, ez? Vale. Guazen. Yes! Lentsi! Bueno, jakin ezazuen, gaude Instagram liveen eta YouTube zuzeneanen baita ere. Nahi bali maezute, lekuren batean bali maezute eta bestera aldatu nahi baezute, perfecto, YouTubeen adibidez ordenagailutik pantalla handian ikus daiteke eta horizontalean. Así que, hoxe, nahi zutena, baina zuen esku, bale? Eta bueno, Desbirgatu, honekin. Hori da. Jarraituko dugu abesti zaharxeago batekin, orain dela gutxi berreskuratu genuena Europako biran ginela, eta ikusi genuen bideo asko gustatu zitzaizuela, beraz, honea ere ekarri dugu. Hau da Lurrean Egan. Kautxuzko hortzak arriskak dantzan ez egin atzera so. Atz bat jasota, oleia zulatu, eguzkia ukitzera jo. Ez da sentsazio ederrak hori, gautazko bertigoa da jo. Lurrean Egan, Lurrean Egan, Lurrean Egan, Lurrean Egan, pentsa dezakegu lurra zela guretzako zimurtu zela zer du garaierak mendera ezinta aske sentiarazten gaituela pentsa dezakegu lurra zela guretzako zimurtu zela zer du garaierak mendera ezinta aske sentiarazten gaituela. Lurrean Egan, Lurrean Egan,
Momila erorita, ja bigarren aldiz. Itxia doin etxea. Gotuz. No, zinta. Baina erotzen baldin bada. Ai, por hablar. Zuneko gauza, gaizu. Tecnologías. Bueno, espero dugu arazo disfrutatzen aitzea. Bueno, Amuna eta Txitxe ikusten edian, eramakin. Amuna, Txitxe! Eta, bueno, baita hemendik agurra gure taldean 150-ari, Joska eta Ander ez dakit zaudeten, baina, bueno, baldin bazaudete, kaixo, zuek gabe jotzea pixkate marroia da, baina, bueno. Brownie! Brownie! Así que, venga, jarraituko dugu, ez? Venga! Bihurtzen noa zazalak gauez gau, geruzauki garrien holokaustoa, hauts! Dira Espainiak begiak parez pare. Hauts! Dira eskuak dantzalekuetan, hauts! Masaiak etxeko ateetan, hauts! Bihurtzen jaiotzetik irakastan digute. Da hauts! Izatera kontenatua banako, nahiako urarekin astu eta lokatz. Bihurtu etirako zuen oietan, itxasteko, itxasteko. Itxasteko, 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 itxasteko. Pinmaldion nabari, zuen karonterekin. Pinmaldion nabari, zuen karonterekin. Da hauts, izatera kondenatua banako, nahiako urarekin nastu eta lokatz. Bihurtu etirako zuen oietan, itxasteko, itxasteko. Da hauts, izatera kondenatua banako, nahiako urarekin nastu eta lokatz. Bihurtu etirako zuen oietan, itxasteko, itxasteko. Oi, ama, denbora asko abestu gabe, Dios. Horrez daude pixkat ilunak. Instagramen ilunak gaude? A ber, Instagram.
justo hori galdetu eta argitu da. A ver. Bai. Jo, azkenen online bidez, baino dozein kontzertu baino interaktiboagoa izaten nahi da, hau, Pixkat, bai. Ondo ikustea. Vale. Hori lokatza, Marta. Ui, zeratik. Oye, bai. Ya que sé, tío. Ur pixka gehiago jarriko. Bueno, jarraituko dugu azken diskora etorriz. Azken diskoa oantxatea dugu, otxaian amaieran. Norbait hendik ez bada enteatu, berez gu momentu honetan kontzertuak ematen egon barko ginateke. Gaur justo Bartzelonatik bueltan egon barko ginateke, eta bozkatzen. Baina, bueno, egoera asko aldatu da, eta hoxe. Diskoa daitzen da hemen eren zugak daude. Gaur ez ditugu disko berriko dandana joko, ikusten duzute hautseko batzuk eta tenpluak erreko beste batzuk ere joko ditugula, mix bat egiteko eta azkenean akustikorako, akustikoan politean geratzen dienerako, ez? Eta horregatik ere joko dugun hau egoera honetarako aparta da, ze azkenen da diskoko abesti akustiko bakarra. Disko berriko akustiko bakarra. Deitzen da Zure Azal, eta, horrela dio. Ya, falta Anuk, es verdad. ¡Yoska, espárrago! Santi, falta Anuk, está con Boomer. Está con su colega. Bueno, un saludo a Cataluña, a toda la peña que nos está viendo por ahí. Y bueno, y a la... Nos han saludado de Ulm también. Mira, en alemán ya un poco mal, ¿eh? En alemán ya... Pero bueno, castellano, que nada, que muchas gracias a los que estáis ahí y nada, que ya llevamos algunas cancioncillas, pero bueno, vamos a seguir tocando en acústico. Se echa en falta al resto del grupo, la verdad. Yoska, Ander, y ¡Párrago! Y vuelvo a decir, por si acaso, estamos en Instagram y estamos en YouTube también, en Lierband, en nuestro canal, si queréis. Yo creo que se ve mejor en YouTube, pero no sé. Sí, yo también lo creo, pero bueno, yo qué sé, no vamos a... Podéis hacerla. Indezakezue, aldera egiten dezakezue. Bietatik, ikusi. Bietatik. Bueno, venga, jarraituko dugu. Vale, como decía, esta es una canción de Bietatik, ikusi. Bietatik. Bueno, venga, jarraituko dugu. Vale, como decía, esta es una canción del último disco, que lo grabamos con Santi García, y esta es muy especial porque la grabamos, es en acústico, es la única canción acústica, y la grabamos en el hall, digamos, de Ultramarinos Costa Brava, y quedó muy bonito, yo creo, ¿no? Sí. Venga, vamos. Un saludo a Borja y a Santi. Venga. Zure Azal. Saiatu naiz bilatzen nire lekua zure azal horretan. Saiatu naiz barkatzen nire errua zure bai gogorretan. Gaua amilduen izoztu dizkigute erretzeko genituen kartutxoak. Ta izutu nauzu paiazoek lez, ta egurtu naute
zure besarkadek eta paperak eguneratuta izan arren oraindik ez dut topatu nire lekua zure azan. Horretan eta paperak eguneratuta izan arren oraindik ez dut topatu nire lekua zure azan. Yepa. Zer gute entzuten da. Zer gute. Zer da zer gute? Klingonianoa, akaso? Temoia. Eskerrik asko. Mila esker. Jende gehiago dago YouTubeen, así que igual... Hau ikusten da. Bueno, haizu. Earki. Bueno, ez dakit... Ez dakagu pentsatu hau, baina ez dakit galderaren bat edo nahi bali dute, jaki Gotzon Elizburu eta Antonio Ioki idazten ari dian, eta Marcos. Bueno, jendeari da idazten. Ah, qué cabrón, el Marcos, que no he hecho el menor. La disonancia. Y la puta. Ay, Marcos, de hecho por ti. El acabar así y no acabar así. Por ti. Bueno, jarraituko dugu Tenpluak Erreko abestutxo batekin. Singelarekin, hain zuzen. Sismografoa eta lurrikara. Dale. Ze? Nakatela anai bat inutila gana. Ah, Josus, tío. Apa, Manu. Bareak badu ezin egon bat. Ertzen bizi nahi dugun ongan. Gure lurrean nardari zoak. Batxura dakar sismografoa. Arrakaletan bizi den orak badu zer konta bizimoduaz. Basa mortutzen diren orduak fruituak jaso nahi da ezin duak.
zenaren plaka tektonikoak. Askalirla bihurtuak. Elkar batzeko intentzio errotu nitxuaz, porrotak gure mendilerroak. Egunen zaurile horrezko zaten ikasiak garenak utzitako utxea zer ospa daukaguna patua lurrikanetan ernauzten dugunak egunen zaurile horrezko zaten ikasiak garenak utzitako utxea zer ospa daukagunak patua lurrikanetan ernauzten dugunak sismografoa da lurrikara bando berean indartu gara. Apa. Apa, Oian! Ze oian? Oian, Lujanbio. Ah, oian! Eixo. Bueno, orain... ¡El generador! ¡Vamos! ¡Ay! Jo, qué pena no haber ido, tío. Atzo berez Bartzelonan joar genuen. Hor, el generadorren. Bueno, hor dago Rubén, que solo sabe decir 4 palabras en euskera. Herria, kalea. Herria, kalea, borroka, Da. da. Ya. Da hoxe, pues con mucha pena de no haber ido. Quitándonos el clavito ahora. Bueno, urrengo abestia bertsio bat da. Egia esan gaur prestatu dugu, beraz, ez bada ondo ateratzen, hemendik ja doa azalpena, zergatia, bale? Bueno, hau da talde bat bereziki etxarrirentzat, baina, bueno, taldean entzat orokorrean nahiko berezia izan dena, eta, bueno, referentzia modu xumean baina hortxe egon dena, ez? Baina ez esan. Ez dugu esango? Igual gero. Gero? Igual idatzi dezatela. Bale, bueno, ez dugu esango. Bale, eta... Igual puretek bakarrik jakingo dute. Edo, bueno, aizu, batek agian harrituko gaitu. Baixe, letra nahiko zaila dauka, baina, bueno... Goiko etxea. Letra agian zaila dauka, baina, bueno, saiatuko nahi zementxe dauka txuleta egia esan, ez dizuete gezurrik esango. Bera begiratzen badet da, letra irakurtzen nahi zelako. Venga. A ver, bestela beti dezu aguachufeiro esatea. Claro, inglés da. Bueno, venga, let's go. Vamos a tocar esta vez una versión en inglés, ¿vale? Vamos. Give me the chords. Joder. He's got fasting black lungs, made of claws, splintered shards. They're the kind that will talk through a wheezing of coughs. And I hear him every night, in every pore, and every time he just makes me wow.
talk to him. From an I love open source, he knows that it stays to such, is such to die for. And I hear him every night on every street. Stands like this, leave it to live and be found. Free without an answer, free from all the shame. Then I'll die, 'cause I never sleep alone. Oh Lord, and I hear him every night on every street. The scales that just lead them to live on the ground. Breathe without an answer, free from all the shame. And I'll die, 'cause I'll never sleep alone. Freeze without an answer, free from all the shame. Let me die, 'cause I never sleep alone. Bueno, batek asmatu du. toma, eso, de Mars Volta, taldea. Joskak ere asmatu du. Los cojones. Zer, zu asmatu? Ez, bakarrik asmatu du batek. Ah, bueno, eso. Batek. Eh. Zuretako, zerbait. Zerbait. Eta Arkaitz Biaiek ere asmatu du. No. Ai, ama. Ba, hoxe, The Widow abestia de Mars Volta taldearen eskutik. Eta bueno, ba, iritsi da goiko soka rera pasatzeko unea. Bai, ben afinatuko. Beraz, horrek esan nahi dugu abesti pixkat kaineroagoak etorriko direla. Bueno, egia esan, gaurko kontzertua jake akustikoa dan, ba, pixkat, egia esan, abestirik lasaienak ari gera jotzen. Kriston gogoa dakagu egia esan, kontzertu bat jotzeko ja behar da bezala eta kaina emateko eta ba, urtako egia esan. Baina hau ere gustatzen zaigu, Azkenean, jode, gusto hartu beharko diogu honi bai, porque azken aldian, elkarren hemen ezagize, dana akustikoa bide nahi da. Ala beharrez. Bueno, baina desprestigiatu gabe. Aurreko lagun batek esan zian, aber zergatik ez genitun akustiko gehiago egite, baina eske... Borratu ditugu. Aber, azkenean guk roka egiten dugu gehien bat, orduan, ba, klaro, roka gehiago sartzen zaigu barnera eta gehiago kanporatzen dugu, ez? Bueno, ura bokatuko dugu, ez? Bai. Ale, ba, bueno, oraintxe datorrena da, disko berriko lehenbiziko abestia. Gorri ilun. Gorri iluna izerretik bera. Inozentziarekin batera ustu bidetik. Ametxen errautxen kea erretzea. Zerten ikasi behar duzu, oraindik. Gorri iluna Espainak basate. Amak ezka du soinekoak jantzi nahi dituzula sarri. Aske
eta hoe arrotzetan arropak erantzi. Gorrillo, daragi fresko gordin, ez entzun egingo duzu, baina jakin. Zutara ontxo, zutara ardi, emagalduta emagin. Munduak ez zaitzala usten horren harin. Otxoen gordelekuak arakatzeko beldur. Ez zarela erakutsi nahi diozu munduari. Baina zu, letagin bila zabiltza. Eta letaginek ez dute mundu hau pikutara bidali. Gorrillo, daragi fresko gordin, ez entzun egingo duzu, baina jakin. Zuzara otxo, zuzara ardi, emagalduta emagin. Munduak ez zaitzara usten horren harin. Gorrillo, daragi fresko gordin, ez entzun egingo duzu, baina jakin. Zuzara otxo, zuzara ardi, emagalduta emagin. Munduak ez zaitzala usten horren harin. Ez dakitzu que kantatuko duten bera. Beharko. Ja. Bueno, egia esan ez da asko geratzen. Pasako ura mesez. Bueno, eskerrik asko. Eske arraro aiten da abesti bat eta gero eskerrik asko esatea ez baldin bada inor txalokari. Osea, esan nahet, igual virtualki bai, baina guk ez dugu ezer nabaritzen orduan superarraroa da. Baina eskerrik asko benetan hor zaudeten guztioi. Nik, egia esan, galdu dut entrenamendua falta zaita hotxan eta ja fonika nago. Baina, bueno, haupako estape ingo deu. Que guapo, ja haupako estape ja barneratuta. Kontzeptu gisa. Kontzeptu gisa. Bainuen, ze motakak zor bat da? Nokata naia klavikula hautsiakin. Noa! Noa, discazo. Discazo. Noa, discazo. Y compañía. Mira, Carlos. Carlos egidatzen du hor. Carlos. Aitato. Amato. Ama, idatzi zerbait, tio. Osa, Zurinek idatzi du. Zurine, Felix, Malen. Apa, danoi. Bueno, jarraituko dugu, gaurko beste sorpresatxo bat prestatu dugu, eta, bueno... Coño. Coño. Bai, eda Tenpluak Erreko abesti bat, berez, sormenean, pianoan sortua izan zena, eta gero grabatu, bandan grabatu genuen. Eta, bueno, kontzertutan askotan jo izan dugun abesti bat da, eta gaurkoan, baiaketxean gauden, eta pianoa dakagun, aprobetxatuko dugu pianoan jotzeko. Gustatzen zaizuen bertsioa horrela, edo ez. A ver. Eta gaina, bueno, aproposa da gaurko egunean hauteskundeak izan barziran berez, nik uste egun hauetan gertatzen ari den guztiakin azaleratzen ari dela guztia, azaleratzen ari dela sistemak eta agintean dauden batzuek ze asmo dituzten eta
ze eragin duten gaur egun gauden bezala egoteko, eta espero dugu hontatik ateratzerakoan denok hori gogoan eukitzea, hauteskundeak direnean, buruz jokatzeko, eta denok bozkatzera ateratzeko baita ere, noski. Eta zuen ahotsa entzunarazteko, azkenean hori baita modu efikazetako bat hori egiteko. Eta, abesti honek estribilloan dio lo nahi gaituena, ergela handiena, atzoko ametsak gaur ukigai. Aukeran duzu gure alderik unbilena, zintzo izan gaitezke saria eman urrena, lo nahi gaituena, ergela diena, atzoko ametsak gaur ukigai. Galtzen goa zerra, ideak irriz doaz aurrera, emaidazu gerra, aitzakiren bat bihurtzeko naizena, lo nahi gaituena, ergela diena, atzoko ametsak gaur ukigai. Lo nahi gaituena, ergela diena, atzoko ametsak gaur Instagrameko bideoa geratu da. Zetik. Ez dakit. Bueno. Ha finalizado el vídeo en directo. Eliminar. Agian da ordu bete bakarrik uzten dulako? Oh. PNV konexioa moztuko digu, kontuz. Tamalez ez gea horren trascendentalako. Barkatu YouTubeko ikusi dugu, eske bukaera pixkat kortapedos izan da. Eske Instagrameko bideoa moztu inda. Uste dugu dela ordu bete. Ole! Apa, kaixo! Hei!
Barkatu, eske ordu bete generaman eta antza denez Instagramek erabaki du nahikoa zala. For what? Bueno, gutxi gatza zaigu, pare bat abesti gatza zaizkigu eta listo. Espero dugu gustora egon izan da eta Eta hoxe. Ama, ikusi ezu, pianoa ez eta aztu, tío. Eske klaseak beak pagatu zituen. Ah, claro. Bueno, bagoaz amaitzen disko berriko pare bat abestirekin, bale? Urrengo hau diskoren erdialdean dagoen abesti bat da, hau iritzi pertsonalean niretzako berezienetarikoa da. Hainbat gauza ezberdin biltzen dituelako berezia birenak, ez? Eta batez ere letra aldetik, ez? Disko honek istorio bat kontatzen duelako, tratu txarren inguruko istorio bat, eta baita ere erailketa baten inguruko istorio bat. Eta abesti hau esan genuke errelato horretan parte zentrala dela, ez? Pixkat non azaltzen den gertatutako guztia, ez? Hau deitzen da, zulo bat gehiago. Eraman azazu hemendik urrun jada berdin zendora. Eskaletu nondik zuretzat ez da ona. Bidean taberna, bada nahi dut zerbait eramana ora. Tratu bat egin entzikiz esan dazkaleko denbora. Sororitateak gelditu zaitu neskaeri bat hartzera. Soroek aldiz ikusi duten neskaero baten antzera. Horatzeko argi, urdinadanik uste dudan hori bera. Irudik bena izan soilik. Ez egin gale! Ez egin gale! Teman! Ez egin gale! Oh yeah! Ez egin gale eta pedalarien Biegon, duko bat inun, ez dut gogoratzen nola. Kuleroak jaitxitan ituen talabanean ondola. Uste dut zer egin zidan esateko beharrik ez dagola. Nezanak idan esan da ere ez duela baterea sola. Azkenean ni izango naiz lehen ezagutzen kaiola. Zigarroari zupada eman, da ez egin gale. Ez egin galera gehiago. Ez egin gale. Ez egin gale eta pedalarien zulo bat gehiago egin didate eta orain hortik iezko nire hautzaroak da zutik mantentzen Bueno, eskerrik asko, Instagramea bueltatu zatenei. Bai, eta sentitzen dugu, azkenean, hori, prestatuta genekan sorpresatxoa, eta, batzuei, erdizka geratu zaizue, baina, grabatuko dugu noizbait, bestela. Azkena bestiarekin goaz, esan bezala, mila esker YouTubeen eta Instagramen egon zaten guztioi. Placer bat da, naiz eta etxetik etxera izan, horrela biltzea momentutxo honetan denok. Eta, espero dugu hurrengoa ja etxetik kanpo izatea denetan. Eta, hoxe,
Gogatu zaiteztela gutaz eta talde guztietaz hau bukatzerakoan kontzertutara joaten, eta eurek ateratako diska, mertxan, gauzak erosiz, eta azkenan horrela egiten du kulturak aurrera. Eta besterik ez. Guk adibidez alde batet, oraingoz diskak eta mertxanak eta online bidez saltzeko prozesuan gabiltza, baina bai ari gara da saltzen viniloak online bidez. Norbaitek nahi izan ezkero, idatz diezagula korreotxo bat. Eta hoxe. Aupa tutera! Aupa tutera! Ja, tuteran ez gai, jogar genuen, Gazte martxan. Tafaia, venga, agur! Aio, barkatu tutera. Tuteran ez dugu jota, ez dugu oraindik aukerarik izan, baina gogoa dakagu juteko. Bueno, venga, enroiatu gabe, benetan, mila esker, eta... Eta behatzitan automatikoa itzali. Behatzitan automatikoa Apagoia. Así que azkeneko joko deu, eta... Pixkat alaitasunez jungo gera, hemendik, disko berriko abesti batekin, abesti kainero batekin, akustikizatuta, eta abesti, nera bazoraren inguruko abesti honekin, dela ezti eta etxizko egunak. Aio! Agur! Zigarro batatzean baina ezin dut bili, sentitu nahi dut lotxa, beldurra, nekea, erdikaseko me baino izan nahi dut pelea, eriotaz asebete, uriotaz asebete, eta gero, berriz itxera. Ezti, ta etxizko, egunak, ezti, ta etxizko, egunak, Cisco, egunak ezti, ta etxizko, egunak. Eskerrik asko, ale, amets, ondoloin, ametxo, ondoloin. Ametxo giz.
Ondo loin. Ondo afaldu, eta ondo loin. Eta animo aste berriakin, eta animo konfinamenduakin, eta laizter ikusiko dugu elkar Bat kanpoan. gutxi, automatikoak itzali! Tunelaren bestaldean. Aio. Automatikoak itzali! Agur! Jo! Baina guk ez ditugu entzungo, ikusi nahi du komentarioak. Guardar, compartir historias, vale, ok. Sí. Nik hau ikusi nahet. Ya, pero, ¿cómo? Zer necesitas? Pues irakurri nahi ditut. Antes de Baina, hau miritzen nahi da. Ah, vale. Behatzi aldia, agur! Vale.